IMH kiroldegia eraiki du Elgoibarko udalak Azkue auzoan. IMH ikastetxea eta makina erramintaren museoaren tartean hain justu ere, eta era berean Olaizaga kiroldegia eta Mintxetako kirolgunearen erdibidean. Ramon Mujika udal kirol patronatuko zuzendariak aurkeztu digo kirol azpiegitura berria. IMH kiroldegien gaude, ekainaren 6an inauguratuko da. 4 nazioen emakumezkoen eskubaloi senior mailako txapelketarekin. Eta pizkatxo bat hitzein behar dugu IMH kiroldegia zergatik anindan, ez? Batez ere azken urteotan eskubaloiak eta bai areto futbolak beste kantxa baten beharra zeukatela nabaritu zan, eta ez bakarrikan kirol federatuari kasu egiteko edo behar horri entetzeko, baita ere eskola kirola edo Elgoibartar guztiei zuzendutako etxialdiko kirol instalakuntzat izango da IMH kiroldegia. Hori argi eta garbi utzi nahi da Elgoibarko udal kirol patronatutikan, instalazio herri guztiarena da, Elgoibartar guztiona dela, eta ez bakarrikan guena. Kirol federatuari dagokionez, azken urte hauetan, eskualiko hainbat taldek debara eta Sorabuzera joan izan dira beraien entrenamentuak, astean zeharreko entrenamentuak luzera. Eta bestalde beste instalazio batzuk ere, herriko beste instalazio batzuk ere erabili izan dira. Sanlok kirol federatuan talde pilua dazka, urtero talderen bat berrietaratzen du. Areto futbolak ere goi mailan dauka bere taldea, eta horri erantzuna bateko esan dezakegu beste kantxa baten beharra zehola, eta 2014 urtean hasi zen obra irailean, eta urte-bete pasa baino leheno instalazioa bukatutzat dakagu, eta Elgoibartar guztion eta kirolzale guztion onurarako. Eta bertan emango den erabilera izango da alde batetik bai eskubaloi eta areto futboleko taldeentzako bai entrenamendu eta partiduetarako. Beti ere kontutan izan da Olaizaga kiroldegia ere orain arte bezala erabiliko dela, eta ez dela maila txikiago baten utziko Olaizaga kiroldegia, baizik eta lehentasuna erabileran Olaizaga kiroldegiak izango du. Bestalde aisialdiko kirolarentzako ere astean zeharreko ordutegi batzuk alokenantzako kantxa erabiltzeko, padeiak etorri daitezen eta erabiltzeko utziko da. Oraindik zehaztu gabe dago ordutegi hori, baina eskaintza bat ere egongo da. Eta eskola kirolan barruan ere partiduak tartekatu egingo dira, bai Olaizaga kiroldegian ero IMH kiroldegian. Aipamen bat egin nahiko nuke, Ricardo Garatek azken 8 urtetan kirol patronatuko lehendakari izan dena, bera buru belarri lan egin dula kiroldegi hau martxan jartzeko. Nik uste dut apostu pertsonala bat izan dela, eta eskertzen badakagula Ricardo Garateri kiroldegi berri hau hemen izatea. IMH kiroldegiak 2 solairu dazka, goiko solairuan graderioa dago, jerlekuak 400 pertsonantzako, eta gero zutikako beste 100 pertsona sartu daiteke. Beko solairuan, ikusten duzuen bezala, kantxa dakago. Kantxa hau neurria reglamentozkoa dira, 40 metro luzeran eta 20 metro zabalera. Zorua egurrezkoa da, pagoa da, tarima flotantea, eta tarim horren azpian kautxosko tako batzu daude, honi esker amortiguazioa oso ona da. Beko solairu honetan, kantxa dagoen solairu honetan, kantxaz aparte beste aldagelak. 4 aldagela taldekako aldagela daude, eta entrenatzaile ero arbitrentzako beste bi aldagela. Horretaz gain, errekuperaziorako ero muskulazio gela bezala erabiliko den beste gela bat egongo da. Aldagela bakoitza 56 metro karratu ditu, eta
eskura zeukela errekuperatzeko gune horrek beste 28 metro karratu. Kantxan bertan, bai markagailua eta bi pantalla egokitu ditu. Publizidadea bertan emango da. Pareta publizidade eskozi beharrean, egokiagoa iruditu zaigu bi pantalla hauetan ematea beharrezko eta buruak beraien finantziaketarako ere beharrezkoa dan publizidade hau.